Nik ez nak, nuk esango garaipena denik edo ez, kuestiñoa da, agerian usten dituela orain arteko funtzionamendu ba, lotxagarri hori. Hemendik aurrera, berriro instituzioa zerora doa, hau da, kasu honetan, erabaki behar dute instituzioko epai berri bat, eta ba, dituko naute, eta horrek esan nahi du, prozedura guzti hau zerotik hasiko dela. Eta epai mai buruaren erabakia askoz urrunago da, ze zalantzan jartzen du ere nire implikazioa gaiz jarri esan ez bezala ez dago largi nola implikatzen duten. No, dena jokoan jartzen da, beraz zerotik hasiko gara. Nik bitartean Euskal Herrian noa, ni Espainiara nintzatek ezekuna Espainiara, joan, Espainiara, esan diazun bezala, nire kontra dituzten diakusazio biak euroagindua entzun zen, herriko tabernarekin, zer ikusi dakana, nun deputatu garaian egin dituen bilkurengatik akusatzen daute, eta hori hartua dago, edo Zaragozako dosierra dela Guardia Zibilak berridatzi zuenean hain zuzen, nik kartzelan egon nintzen, 1996-tik 2000-ra, Garzon epaileak ez zuen ikusi inundik inolako inkulpatzeko astarnik ere. Gero 2001-an Guardia Zibilak egin zuen berridazketa bat, eta hor nik edaka zerikusi ez dakan zerbaitetaz inkulpatzen daute. Hoi dira bi afer horiek, gainik onartua daudena, eta gainera estradizinoko epaimaiak erabaki zuen bezala, nien behaiek deitzen dioten afera frantzez afer horiek bukatu arte, ezin diate, ezin haute Espainian hartu.